Ezbairik gabe, Euskal Selekzioaren partidua da gaurko hitzordu nagusia. Ordu gutxi barru hartuko du Peru, San Mamesen eta bertan dugu jada Txemi Galarraga lankidea. Dena prest, Txemi, segurtasuna bati bat. Halaxe da bai, segurtasuna bati bat, segurtasun neurriak indartu egin dituzte antolatzaileek oraingo honetan, adibidez, segurtasun horretaz arduratuko den ertzain kopurua bikoiztu egingo da gaur, tornoetan ere miaketak askoz ere zorrotzagoak izango dira, eta hori dela eta federaziotik gomendatzen dute jendea garaiz denboraz etortzeko ona San Mamesera. Oraindik zuk esan bezala dezente falta da Norria okasteko, 9:40 partidua, girorik ezin esan, girorik daukagunik oraindik, baina lehendabiziko jarraitzaileak eta lehendabiziko zaleak ikusi ahal izan ditugu Aldezar inguruan, eta beraiekin izan da Mikel Ibargoien gure lankidea. Gaurkoa egun berezia da inongo zalantzarik gabe urtero bezala Euskal Selekzioak jokatzen duelako eta partida gabeko 9 laurden gutxiagotan den arren ikusten duzuen bezala jendea pixkanaka Bilbora gerturatzen ari da gaberako motorrak berotze aldera. Gipuzkoatik gatoz eta orduan etorri gare goiz-gozetik hemen ikusteko abertze ambiente da bien eta a ber. Azkeneko 3 urtetan etorri naiz eta ia zan eta aurrekon berri zonea. Eta hola, ondo. Partida behin da, urtean behin, eta orduan, kamiseta ikurriña, baina eta hemen txapelagaz. Gaurkoa baina futbol partida bat baina askoz gehiago da, festa eta aldarrikapena nagusitzen dira ororen gainetik. Problemaiek ofizialtasuna, izena eta horri da suspendu zala partida eta hori txorra niretzako. Hau, izan bada betiko lana guretzako, urtean baino gehiagotan egon barzan, baina, bueno. Edo hori nazio bate, selekzio bate edukitzea eta hori aldarrikatzeko, atosona. Hori mundiala da Eurokopa bat joatea, kristona izango zen. Horrelakoetan emaitzak garrantzitsuena ez izan arren zaleak Euskal Selekzioaren gaitasunaren jakitun dira eta ziur daude garaitzea lortuko dutela. Uste dut, irabaztea bai, 2-0. Nola dagoen, baina Euskadi irabazi behar du. Aurreko urtean anoetan zenbait zalek izandako jarreraren ondorio segurtasun neurriak indartu egingo dira eta San Mamesera joan behar dutenei garaiz joateko abisua luzatu zaie. Bestalde goizean Aitor Zabaletari omenaldia egin diote, dagoeneko 15 urte igaro baitira Bizente Calderonen hil zutenetik.